Kaixo, Begoña! Kaixo! Zeran babiz? Ondo, eta zu? Hemen filosofia fakultatean ekatu gara eta Begoña Bilbokoa ezaga, Bai, deustukoa? Deustokoa eta Deuston ikasita euskal filologia, Bai, deustun ikasi nuen euskal filologia, bai. Zergatik. Begira, ni zientzietako persona izan naiz beti, eta oraindik ere banaiz. Eta orduan, institutuan, nik egin nuen mate, fisika, marrazketa tekniko, baina bigarren mailan batxilergoan konturatu nintzen niri benetan gustatzen zitzaidana zela hitzekin jolastea, eta hitz egitea eta idaztea, ez? Eta orduan, letretara pasatu nintzen eta euskal filologia aukeratu nuen. Kaberan zaitu zinenean deskubrituko zinituan lehenik jobatu gabeko gauzak, Bai, begira, karrerako lehen egunean juntatu gintuzten guztiak, historiakoak, ingeles filologiakoak eta gu. Eta, hau, karrera maravillosoa da, ikusiko duzu zeinen ondo, karrera honekin izango zarete, edo euskera irakaslea, edo artxibo zainak, eta nik esan baina benetan. Eta, joan nintzen ez desanimatuta. Eta esan nuen benetan, karrera honetarako baina ez du balio? Osea, aziera, Bai, baina, zerbait ikasi nuen. Bueno, gero, klaro, azten zara pentsatu. Benetan, euskal filologian pasatzen dute denbora osa, lehen aldiari buruz hitz egiten, historiari buruz hitz egiten, hizkuntzaren historiari buruz hitz egiten, autore zaharrei buruz hitz egiten, betanik esaten, jode, baina nola jarriko dugu euskera 21. mendean, ez? Eta orduan hor, bai deustun eta gero Erasmusean egon nintzenean, hor egon ziren hizkuntzaren prozesamenduko asignatura batzuk, eta nik hartu nituen, ez? Eta ja, Erasmusean egin nuen Introduction to Computational Linguistics. Eta esan, ostra, du, nahiko oinarrizkoa zen, baina esan nuen nik hau egiten. Eta orduan ja, hirugarren mailatik edo ja erabaki nuen horretara bideratuko nuela nire bizitza. Eta orduan, orain, ez dugu hitz egin, baina orain hemen informatika fakultatean, kortan egiten dut lan, hitz zentroko ikertzailea naiz, eta badakizu, hizkuntzaren prozesamendua egiten dugula, ez tresnak eta garatzen ditugu, ordenagailuekin euskeraz hitz egiteko, edo itzulpen automatikoa egiteko, edo horrelako gauzak. Total. Ja, hori 3. mailan erabaki nuen, hori izango zela nire bidea, eta hemen nago lortu dut. Bukatu zenuenean, zugaragaiak baldezeon, gradua mainakako lana, edo ez. Ez egon, zaharra maiz. Ogeneko, mainakako mastera etorriko zen. Bai. Hemen, EH1 egin nuen hizkuntzaren azterketa eta prozesamendua masterra, eta hor bai egin nuen mastera mailerako lan bat. Zeriko? Euskerazko denbora adierazpenen erausketa automatikoari buruz. Eta orduan zen identifikatzea euskeraz denbora nola adierazten dugun. Eta, klaro, adibidez, baditugu datak, baditugu iraupenak, eta badaukagu ere aditz denbora, eta, horiek guztiak identifikatu nituen, eta hori izan zen, mastera mailerako lana, eta baita tesiaren hasiera ere bai. Eta tesia horretan egin nuen. Zergatik erabaki zenuen doktoreko tesia egitea. La pregunta del Uste dut, oraindik ere ez naizela erantzuteko gai. Zergatik. Esan ziaten nahizu, nahiko zenuke honekin jarraitu gai polita da, eta gainera, euskeraren prozesamendurako eta, erabilgarria da. Eta, vale.
hau txikiarekin, Nik uste dut ez nuela oso ondo pentsatu, baina, bueno, ondo atera da, osea, beti galdetzen dut hau tesia gainditu zenuen, baina hori prozesu bat oso motela egunero kriston gogarekin nola kudeatzen ditu zure kasuan tesiko ikasle batek olako gogareak. Begira. Behar da disiplina handia. Ze azkenean, egon zaitezke tesi bat egiten, 3 urte edo 20. Ez? Baina, bueno. Eta nik uste dut apur bat klabea dela, ikerketa egiten joan ahala, artikuluak eta ere idaztea. Zergatik? Epe bat jartzen dizutenak. Orduan, ezin duzu betirako luzatu ikerketa. Esaten duzu, bueno, onaino, eta hau jazta. Zer bestela ez duzu inoiz amaituko. Eta, bueno, zer esango dizut. Krisi momentuak, lankideekin, beste doktore gaiekin, Matia kalean, badakizu. Matia kalean aklabea. Baina, akurreta izaba gainditu zenuen eguna. Bai. Nolako zen? Alde batetik kokoteraino nengoen. Imaginatuko duzu, Osea, ja... claro, hilabeteren nago ja amaitu duzu, entregatu duzu, depositatu egin duzu. Orduan, azten zara, aurkezpena prestatzen, 5 urte egon nintzen gai berari bueltak ematen, txok pentsatu, 5 urte gai mausa eta orduan, eta esaten duzu, bueno, egingo dut alik eta onduen. Pues begira nola gustatzen zitzaidan gaia normalean 50 minutuko aurkezpenak egiten direla, eta nik ordu bete egin nuen, eta lehenengo filakoak hasi zitzaizkian. Eta, bueno, gero galderetan ondo, galderetan saiatu ditzen serio erantzuten eta hori ez, baina tribunaleko batek galdetu zidan. Informatikariz beteta zegoen gela batean, informatika fakultatean. Nolakoa izan da informatikariekin lan egitea? Eta badakizu, humorean batzutan ez dela ezer esan behar, bakarrik utzi behar da isiltasuna, ez? Beste enparre egin arte, oso ondo dena den, Ze entzungo didate orain, eta orduan, oso ondo! Eta hori, pues horrela izan zen, eta, bueno, familiako asko ere etorri ziren, gustuko lagunak etorri ziren, orduan, oso ondo, osea, gustut azte azkena zela gainera, así como dato relevante. Gero klaseak ematen dituzu, Ni postdoc ikertzailea naiz, eta orduan oso klase gutxi ematen ditut, oso eskola gutxi ematen ditut, baina hizkuntzaren azterketa eta prozesamenduan master horretan, nik orain irakasten dut humanitate digitalei buruzko ikasgaiaren zati bat. Begiratzen didazu, pentsatzen, zer dira humanitate digitalak, ez? Bueno, humanitateak eta giza eta gizarte zientziak, badakigu, izan daitezke filologia, hizkuntzalaritza, historia, gero antropologia, soziologia, eta horiek normalean egin izan dira arkatza eta paperarekin. Eta irakurri, eta liburu zaharrak irakurri, eta ordenagailuak badaukate guk ez daukagun gaitasun bat. Eta da, milioika testu segundo batean irakurtzeko eta bilaketak egiteko gaitasuna, ez? Humanitate digitaletan,
badaude ikertzaile asko egiten dutena dela hori, bede, liburuak banan-bana irakurri edo elkarrizketak banan-bana egin, pues hartzen dituzu datuak, pun! Eta orduan, guk ikasten duguna da, edo irakasten duguna da, datu horiek, testu horiek, nola erabili era masiboan. Asko ikasiko zenune. Bai, ze hau niretzat ere berria izan da, orduan, 2 urtez irakatsi dut hau eta urtero zerbait ikasten dut nik berria. Nik daukazu, eta igual zentzua bapeni bai, irudituko zezu, eta esan lasai baino euskal filologia ikasi duen batek nola sentitzen da informatika munduan egoten denean. Ez dakit beste informatikari batzuekin, baina gure arloan gu beharrezkoak gara. Ze guk daukagu morfologia eta sintaxi eta lexiko eta semantikari buruzko jakintza, eta orduan esperimentu bat egiten denean, esperimentua oinarritu behar da. Oinarria hizkuntzalaritzakoa da, orduan guk ematen dugu oinarri hori. Hori bai. Borrokak daude, informatikariek esaten dute. Hau programatzeko zaila da, nabardura hauek ezin ditugu harrapatu eta esaten duzu, bai, nahi duzuna. Zuk benetan 100% nahi baduzu, esan dezagun, euskal gramatika da dena. Horretarako egingo badu horrela moldaketa bat, hurbilpen bat egiteko, ados, baina... Orduan apur bat borroka badago, baina ondo, ondo. Ni nahi dut mugiko gerako teklatu bat euskaraz. Zergatik mugiak pindutan ditut autozuzentzaia. Eta sujabentzak eta nik idazten duen. Oro, mesedez, eta pinudi eskatu behar. Izaitaleak, me da igual. Zuzentzaia mugiko gerako euskarazko teklatu. Guk egin genezake, guk badaukagu gaitasuna, baina Googleek jarri behar du gero. Edo Samsungek, edo Xiaomik, hau da, bi aukera daude. Edo, katxarroa egiten duenak implementatu egiten du, edo Androiden barruan implementatzen dugu. Eta oso ondo egin duzu YouTubeen hori esanez. Ea entzuten gaituzten hemen. Eta zuetzatera informatika mundua ikasketa handia izango da. Asko jasoko duzu eta euskararen gaitik. Hobeon informatika ezagutu duzu. Bai, ni oso txarra naiz programatzen. Esan dezagun hemen egia. Baina... Baina, egia da ikasi dudala, ikasi dut programatzen, gero niri oso divertigarria iruditzen zait orain egiten ari garena, bidean aurkitzen ditugun arazoak eta claro, guk nola ikusten dugun eta informatikari batek nola ikusten duen arazoa benetan oso aberasgarria da eta baina bereziki divertigarria. Zer da Ixataldea? Begira, Ixataldea da orain dela 35 urte informatika fakultatean sortu zen talde bat. Garai horretan bazeuden irakasle gazte batzuk, orain ere gazteak dira, baina 35 urte gehiago ditu. Espirituala gaztea. Eta hauek hasi ziren euskarazko zuzentzailea egiten, xuxen. Hori, Worden dagoen hori.
Eta hortik, pues claro, hasi zen, euskeraz ezin dugu hitz zerrenda bat jarri. Euskeraz, da, lema da hitzaren erroa, eta gero deklinabide guztia jarri behar duguna. Ezin dugu hemen, eta orduan, hasi zen hortik, ez? Eta, hitzak orain ja, morfologia, baina eski orain, hitzak ez dira, esaldian agertzen dira, eta orduan benga, sintaxia. Oso ondo, gramatikalki oso ondo, baina esan nahi eta benga, eta semantika. Eta horrela, eta gero, kezi itzulpen automatikoa, orain chatbotak galdera erantzun sistemak, informazio erauzketarako sistemak. Pues hori da, isa taldeak egiten du hori guztia, eta hasi ziren hori zuzentzailetik. Lemoak jakin nuen transkriptore bat probatzeko zenen txurugarekin idazten du ikusi duzu. Eta ikusi nuen, euskarako aukera probatuko dut esan nuen. Kaixo! Eta idatzen zidan agua. Benetan? Ba. Euskeraz? Ba. Probatu behar dut hori nik ere bai. Eta gero, zer moduz, eta jabezidak, que guapo. Bueno, txarto ez. Baina ez zuk nahi zenuena? Eta hori, jabe eskatuta, azitara, transkritorea euskaraz. Hori, Bilboko Ingenieritza Eskolako AOLAB taldeak, badu euskararako transkribatzailea edo eduki beharko luke prest eta erabiltzeko moduan, eta bestela, AOLAB! Eta horrela jendea ezagutzen dugu. Hori da. Bai. Azkenean, guk AOLABekin oso harreman estua daukagu. Bai, isa taldea eta bai AOLAB, biak dira hitz EHUko ikerketa zentroko parte. Eta, klaro, azkenean haieke hizkera lantzen dute, ahotsa eta guk idatzizkoa, baina dena da hizkuntza. Baina hizkuntzari sartuta informatikatik kanpo literatura gustoko duzu. Pila bat. Irakurtzen duzu. Bai. Zer gustatzen zaizu? Esango nuke edozer gustatzen zaidala. Irakurri duzu. Bat esatea batzuk eraikuntzarako materiala egiten ordurezena. Zer barkatu? Egiten ordurezena eraikuntzarako materiala. Ez. Gomendatzen didazu? Bai. Bale, urrena. Unkigarria. Bai. Lehen iziopi. Ez. Eta orain esango duzu, baina zuk ez duzu euskeraz irakurtzen. Bai, irakurtzen dut euskaraz. Baina egia da orokorrean, eta hemen zentzuratuko dizute kanala, espero ez. Baina egia da... Ziren 4 gato. Baina, espero benetan, Ez, nire gertatzen zaidana da, nik ez dudala libururik erosten. Oso gutxi. Nik hartzen ditut, etxean daudena. Orduan, liburu zahar pila bat irakurri ditut. Euskarazkoak ere. Eta zentzu gaitzekoetan nik gauza okerrago bat esango dut. Nik pirateatu egiten ditut. Bueno, ya está, ya itxi dizute kanala. Ja, akabo. Baina bat aukera egon da, ez? Eta, adibidez, euskarazko liburuak aurkitzen dituzu pirateatuta ere bai? Zuza, aurkitzen etxekoak bat, zegoete baina laguna ditut, esan zidate, gogorra doan ordena baino, bestela,
ia gutxi, oso gutxi, osea, aurkitu ditzakez, luz gabaz, Ken Follett eta milaka tokatu dugu gaztela bat, baina euskara Bai, hor badaukagu... informatika gauetatzen daba. Bai, nik uste dut jende asko pozik irakurriko lituzkela horiek ere ibukean. Bai, Zergatik ez? nik ibukara kartea, dena ibuka irakurtzen. Bai. Eta musika, ze musika gustatzen? Ze musika, roka, nik uste dut roka gustatzen zaidala. Eta badakizu prest ekarri dudala galdera hau banekien. Bai, eta, claro, no, porque, zezako, no, nik denetarik, ez, niri benetan roka gustatzen zait. Eta benetan roka gozatzen dut. Baina, reggaetoia ere dantzatzeko... Ez diot musin egin, ez diot esetz esango, Nik ez da, normalean, eduten zuten baino, taberna batera baino, dantzatzeko, bai. Zer egitea gustatzen zaizu, zuen denboralea, ze etxean ere, ez zara egongo, hogeita lagotu ordenagailuan. Ez, hain zuzen ere, saiatzen naiz ez pizten. Azkenean pasatzen ditut hemen ez dakizen bat ordu. Eta orduan, begira, orain dela 3 urte, hasi nintzen skatean ibiltzen ikasten. Eta orduan, Donostin nahiko zaila da zeuri asko egiten dut, lurra guztita egoten da, baina aldu danean eta eguraldi hona egiten duenean, joaten naiz apur bat patinatzera. Eta gero pila bat gustatzen zait, baina, nik uste dut obsesioa dudala, Santiago bidearekin. Bigarrena egiten ari naiz orain, asteburutan egiten dut. Mendira joatea pila bat gustatzen zait, baina Santiago bidearena da benetan obsesioa. Bai, gozatzen dut pila bat. Irakurri duzu Iban Martinen liburu bat? Ez. Eskerrak abertzen literatura kanala. Lehiak eta moltatzen ditu zogete Santiago bidea Iban Martin Malaka Zagabat musikalamiko tokia ezberdinetan poluzlakala eta urtako kasu bat Santiago de Compostelakin dago lotuta eta Santiago bidea beneta González Hori ere, zerrendara, Eider Rodríguez, Janis Joplin, Ibon Martin. Lan pila bat. Zutani, ideiak emango diogu edukatzen. Bai. Bukatzeko ze pena, ze oso gustoa dago. Mundu kute ere faltio eta polit honetak zer denetzeko dakago. Zentzen dira zuek ezkap, zer kentzen dizu loa. Hau beba zen egin. Ez, hau ez dut prestekarri. Egiten du. Begira, arduratzen nago adibidez, eta aprobetxatuko dut hauteskundeak datozela. Homa, igande honetan ez? Bai, eta benetan, larrituta
Bilbon bizikletak aparkatzeko oso leku gutxi dagoelako. Hori da ardura handienetako bat. Gero, beste gauza askok ere preokupatzen naute noski. Adibidez, nola kargatuko ditugun auto elektriko guztiak, denok auto elektrikoa daukagunean, eskerrak nik bizikleta baino ez daukadala. Bai, eta gero bateria horiekin zer egingo dugun, eta beste ardura batzuk ere bai. Lagun bat daukat kotxe elektrikoa duena, eta bat arduratzeko da pixkat agut nago mugimendu horretatik, baina bat arduratzeko da. Bai, orokorrean arduratzen hau, gure munduaren etorkizuna, baina ez, desberdintasun sozialak gero eta handiagoak dira, eta hori azpimarratzekoa da, gero euskera, datozen belaunaldietan nola erabiliko duten eta dugun horrek ere arduratzen hau, noski. Eta, klaro, orain, adimen artifizialaren rollo honekin guztiarekin, ea noraino helduko garen eta zer egingo duen. Momentuz ez du gauza askorik egiten, lasai ekipo oraindik ez. Baina, eta horietan, klaro, no? Ez, baina adibidez, kapazak izango gara euskera hitz egiteko ordenagailuekin? Ez ez diozu? Orain. Osta, orain ez. Baina 10 urte barru? Espero baietz, espero aurrera egitea guk. Ez gutxi. Ez gutxi iruditzen. 10 urte. Hombre, ez dakit, isataldean gogorrari gara lan egiten. Ez, baina, zorionez, edo zoritxarrez, oraindik hasten ari da. Oraindik, ez dakigu noraino helduko den. Niri kezkatzen nau, honekin lotuta eta serioz. Generazioak aurrak adoaz. Gazteak datoz eta berriak jaiako dira. Eta nire ikusten dut euskeraren hitz egiteko ohitura trakestu eta galdu egiten ari dela. Nik adibidez gelan dagoenean eta aurkezpenak daudenean. Batzutan genituen hau zabaldu trabatu egiten dira egiterak saltzen dituzte, esaten dute eta hau eta pues horrela eta ni adibidez esaten dugutatzen ni euskaraz hazitako pertsonala nahiz eta Mosku jalo eta ni hitz egiten saiatzen naiz Urrengo batekin zerbait esaten du ez du pentsatzen hitz egiten agontutatean, Hala ere, eta gogoeta bat, zuretzat. Posible da, erderakadak sartzen dituzten zure ikaskide horiek, agian orain dela 20 urte ez ziren euskerako klasera apuntatuko eta joango ziren gaztelaniako klasera. Hau da, inoiz baina euskaldun gehiago dago, oraintxe bertan munduan. Eta dena ondo bidean, eta 10 urte barru, praktikamente Euskal Herrian eskolatu diren guztiak edo portzentaia oso handi bat behintzat
euskara ulertzeko gai izango da. Ulertzeko bai. Baina zu, hau bizi jauna. Zuk behar duzuna berez, da besteak ulertzea zu, zuk eukiko duzu, aukera gehiago euskeraz hitz egiteko, orain ez daukazu. Ze orain batzuek ez dakite, ez dute ulertzen. Eta gero eta jende gehiago gongo da, ulertuko dizuna. Beraz, hemen, euskera indartuko badugu, norberaren insistentziagatik izango da. Aizu, sartuko naiz ni lehenengo hitza egingo dute euskeraz, pentsatu horrela, Eta gero eta aukera gehiago daukagu euskeraz egiteko. Hori egiten du, nuke horzea. Orduan, hemendik mezu, ez dakit, lasaitzeko mesua edo behintzat esperantzarako mesua, lehenengo hitza euskaraz eta sorpresa handiak aurkituko ditugu bidetik. Nibeke dakien adoki euskaraz egiten du. Mila Zuri. batzuk eta momentu dibetuko gehiago obaritza batzuk. Eskerrik asko zuri. Bilatuko gehiago musua gumaiko ziren. Bai. Abakainda. Bai. Agur! Agur!